Urriaren 16tik 20era Point de Vue Festivalaren 8. edizioa iraganen da Baionan. Aurten 13 artistek parte hartuko dute zuri beltzez iraganen den ekitaldian. Gainera Baionaz gain lanak egingo dituzte ere Aurti eta Soiutan. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioa Didam museotik agurtzen dugu. Hementxe bertan artista batzuk lanean ibiliko direlako Point de Vue Festivalaren garaian. Gainera Donibane Garazira joango gara eta Aitor Zabaleta lankideak aipatuko dizkigu herriko etxeak komertzio berrientzat plantan ezarri dituen laguntza batzuk. Ongi etorri iparraldearen orenera. Eraldatzailea. Horrela definitu dute aurtengo edizioa Point de Vue Festivaleko arduradunek. Hain zuzen aurreko 7 edizioetan ez bezala aurtengoa zuri beltzean iraganen da. Bart hartuko duten 11 artistek zuri beltzez egin beharko dituzte haien sorkuntzak. Aurtengo edizioa bestei konparatuta berezia izango dela dio festivaleko zuzendariak. Aurten arriskuan jarri eta proposamen berriak egin nahi izan dituzte zuri beltzaren kontzeptuaren bidez. Azken edizioetan bezala Point de Vue Festivalak Baionako muga gainditu eta urriaren 1-etik 15era Soiuta eta Aurtin ere iraganen da. Hain zuzen, bi herriek Ladibuk eta Benjamin Jean-Jean artisten egonaldiak errizibituko dituzte. Erabakiarekin frogatu nahi dugu hainiztasun handia dagoela iparraldean. Nazioarteko artistak Baionan aurkitzeaz gain, kilometro batzuk eginda ezberdina den zerbait aurkitzen halko da. Ondotik urriaren 16tik 20era Baionan iraganen da. Eta aurten asko izango dira festival garaian soilik proposatuko dituzten obrak, iraunkorrak izango ez direnak. Instalazio zehatz batzuk soilik festivalaren denboran ikusgai izango dira. Zuzendariak dioenez festivalaren egunetan obrak bisitarazi nahi dituzte eta ez beranduago. Sorkuntza zehatz batzuk soilik festivalaren garaian bisitatzen ahalko dira, gero desagertuko direlako. Hala nola, Baionako herriko etxean egingo dutena. Bertan, mamuak deituriko obrari esker ibiltariak kapturatu eta haien formekin obra bat osatuko dute gaueko proiekzioen bidez. Halaber, Didamen ere ikusgarria izango da Zaro Worboys eta Claude Billen artisten obrak. Hauek Baiona eta batez ere San Izpiritu auzoko herritarren potretak egin eta horiekin kolak eta bat osatuko dute museoaren fatxadan. Erakusketaren helburua da Baionan aurkitu daiteken hainiztasuna islatzea. Erakustea Baionan denak elkarrekin bizi direla harmonia honean. Jende asko ez da Baionan gelditzen eta bisitariak dira. Gainera errefuxiatu asko daude hemen, Pauso atxeden zentroan daudenak. Herritarrentzat ere erakusketa honetan parte hartzea esperientzian baikorra izan da. Bai, proiektu eder, ordin atako. Eta heben bizi behiti, atako. Ama eta alaba honi oso ideia ona iduritu zaie herritarrak kontuan hartuak izatea proiektu artistiko batentzat. Herritar honek ere auzoaren bizitzan parte hartu nahi izan du. Beste urte batez Baionak Point de Vue Festivalari esker omenduko du karrikako artea. Donibane Garaziko herriko etxeak komertzio berrientzat diru laguntza plan bat sortu du. Hiri turistikoa izaki geroz eta denda gehiagok uda sasoian soilik egiten dute lan. Eta laguntza honen bitartez, On cherche à pouvoir compléter l'offre sur Saint-Jean-Pied-de-Port. Donibane Garazin eskaintza osatzea da helburua, bertako inguruko eta udako bezeroentzat. Beharretan nahi duten hori Baionara edo hiri handietara joan beharrik gabe atxeman dezaten. Consommer sur Bayonne ou ailleurs. Edozein moduz, hilean 200 euroko laguntza hau 2 urtez jasotzeko komertzanteek hainbat baldintza bete beharko dituzte. Une ouverture de 10 mois minimum. Gutxienez urtean 10 hilabete zirekita egon beharko dira, astean 4 egunez, eta dendak urte bat bederen iraun beharko du. Adibidez, Mikelek apirilean hartu zuen zapata denda honen segida eta laguntza hau. Tamalez beharrezkoa da. Komertzianteok ikusten dugu alokairuaren prezioa gero eta gorago doala eta karga horiek ordaintzeko edo gure prezioak igotzen dugu edo gure soldatatik kenduko da. Eta askotan prezioak kontutan igotzea ez da erreza batez ere gaur egungo egoera ikusita. Izan ere alokairuekin laguntzea da helburuetako bat.
baina funtsean Au niveau des charges fixes, gastu finkuekin 2 urtez laguntza hau izateak arnasa hartzen laguntzen diola diosku. ça me permet de respirer au niveau des charges fixes. Jonek ere apirilean ireki zuen denda, Nafarroa behereko hiriburuan skatepark bat egin berri denez, mundu honekin lotura duen lehen outleta sortu du bertan. Komertzio tradizionalago edo berritzaileagoa izan guztiek argi dute. Je pense que c'est important en effet que Komertzio txikia mantentzea beharrezkoa dela jendea hiri handietara joan ez dadin. dans les grandes villes et consomme dans des grosses entreprises Eta bertan dirutza handiak pilatzen dituzten enpresa handietan dirua utzi beharrean, usu beren beharrak hobeto ezagutzen dituen lekuko eta gertuko enpresa txikietan kontsumitu dezaten. de ce qu'ils ont envie. Guztiek neurria begi honez hartzen badute ere, gogoeta partekatu bat ere bai, geroz eta zailagoa den komertzio txikien egoeraren inguruan. Pentsatzen dut batzuk beharrezkoagoak direla herritarrentzat eta ez direla turisten edo etorreragatik bizitzen, ez? Alta, hemengo alokairuak igotzen dira, adibidez turisten etorrerangatik. Orduan, herriko etxeak hartu duen erabakia ona iruditzen zaut, baina baita ere hor beharko da ikusi zergatik igotzen direla prezioak eta turisten etorrerak, turistentzako harrera herri izaite horrek ekartzen alduen, onurak ekartzen baititu omen eta galerak baita ere, eta galera horiek nola hobetzen alditugun edo saiesten alditugun. Momentuz iruten da edo komertxante hauek lagundu badituzte ere, orotara 10rentzat aurrekontua du herriko etxeak, eta beraz, datozen hilabeteetan gehiagorengana iristea espero dute. El avión estaba fumigando y hacía mucho olor a líquido. A mí me ardía la nariz, a él le ardía la cara y a él no sé, porque nunca me... Argentina, hause izanen da, gomita nagusia Miarritzen ospatuko den Hego Amerikako zinema eta kulturen 33. festivalean. Argentina Javier Mileien esku, populismoa Hego Amerikan aztertuko dute beraz. Argentina herrialde biziki aberatsa eta emankorra zinema arloan, baina orain Mileiekin noiz arte. Para que nuestro presente dibujase las cicatrices de un mundo común. Quiere suprimir el INCA, que es el Instituto Nacional de Artes Cinematográficos Argentinos. Buruzagi berriak desegin nahi du zinema sustatzen duen erakunde publikoa, kultura ministeritza beran desagerrarazi nahi luke. Y va a suprimir todo el aspecto cultural, incluso el Ministerio de Cultura. Él es Sergio. Tiene 45 años. Ausardia ere Argentina gainitzen artean eta dudarik ez koprodukzioak lantzeko. Aspaldiko ideia ere Miarritzeko festivalean Euskal Diaspora aipatzea maininguru bat eginen dute astelen arratsaldean. Argentina eta Euskal Herriaren arteko loturak sakontzeko ere pilota eta errugbia aztergai, pilota erakustaldiak egiteaz gain, errugbiari buruzko gogo eta eginen dute asteazken arratsaldean. Los partidos de rugby Argentina-Francia son muy particulares. Hay un ambiente, una historia muy peculiar, nada que ver con lo que pasa en el torneo de las 5 o 6 naciones. Argentina eta Frantzia arteko errugbi partidak zinez bereziak dira beti, giro paregabea, 6 nazioen lehiaketarekin ez dute deus ikustekorik. Serge Blanco, Marc Leyvremont eta Facundo Bosch errugbilariek parte hartuko dute topaketa hortan. Irailaren 21-tik 27 arte, Hego Amerikako doinuak eta erritmoak nagusi Miarritzen, Bonita Frango, eta horien artean Alfonso Cuarón zuzendari mexikarra Orezko Abrazo saria emanen diote. An bakarlari gisa Mize taldea sortu zuen Miren Arbaizak. Lautada izan da artistak kaleratutako azken lana. Hain zuzen, diskoko hainbat kantu proposatu ditu azkainen emazteak plazara lelopean iraganden ekitaldiak. Ikusentzuleok Mizeren kantuekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte! Norbere patura
askatu margotzeko bidea. Nahikoa du bultzada bat, haize ufada txiki bat, norbere patura askatu.